Saramaren diskografia begiratuta eta aztertuta, bilakaera bat egon da zuen musikan, ezta? Igual hasierako rock garajero, gitarrero hortatik, pixkat baretu dira gauzak. Kalo, horrelako gauzak kanpotik ikusi behar dira, ez? Guk esango dizugu, normalian esaten den bezala, Itoiz ez egoenez, igual leku hori hartzeko. Justo desaguntu zen itoiz. Eta gu, aprobetsatzeko bazegoela hutsune bat, eta, bueno, egia da, zu jarraitzen duzu musika entzuten, ez? Eta saiatzen zara diska ezberdinak egiten ere. Hasi zara musika gogorra egiten, bigarren diska baten eta hirugarren diska baten musika gogorra egiten baduzu, jendeak esango du, entzuna dakot, ez? Zorionez, diska bera egitekotan, ziur aski laugarrena ez genuke egingo. Eta 1984an taldea desegiten dezue. Bai. Zein da arrazoia, elkarbizitza, aspertu egin zarete? Ailegatu zen momentu bat, non ikusten genduen ja nolabait dana esan da zegoela, LP pilo bat argitaratua eta beste proiektu batzuk geneuzkan bizitzan. Eta pentsatu genduen, batez ere pentsatu nuen agur esateko garaia ja ailegatua zala ez. Eta hemen Santurtzin, ibilaldia aprobetsatuz egin genduen agurraren kontzertua. Eta gero 2009an bueltatzea erabakitzen duzue. Orduan, zer bultzatuta bueltatzen zarete? Hasieran kontzertu bat egiteko... Bai. Movida zen kontzertu bat egitea. Bakarrik, baina. Baina, karo, zuk ez duzu suposatzen ze lana suposatzen duen horrek. Eta, karo, horren beste lana egin ondoren esaten duzu, ekitaldi baterako eta igual beste batzutarako, ez da? Eta, zabaltzen duzu eskaintza eta onaino. Egia esan, guretzat, igual jendearentzat ez da berenia izango, ziur aski ez, baina guretzat, orain, inoiz baino, divertigarria da.